Hemen bazauden partikula bat, 3 dimentsioko VR energia potentzial zentral baten eraginpean egitzen ari da. Honekin esan nahi du, hemen txakertzen den R hori da 3 dimentsioko posizio vektorearen modulua. Beraz ez da dimentsio bakarreko aldagaia edo horrelakorik. Eta esaten digute nola R infinitorantz doanean energia potentziala zerorantz joala. Hau da, energia potentziala dakizuen bezala da konstante bat izan ezik dago definituta. Beraz, baldintza honekin nolabait zehazten du zein den konstante horren balia. Beraz, bakarrik horretarako izango da. Aldiune batean partikula Hamiltondarren autofuntzioa den ondorengo egoeran dago. Beraz, metxaukogun egoera, Hamiltondarren autofuntzioa dugu. Negertzen den alfa hori, 0 baino handiagoa da, bestela ez litzateke normalitzagarria izango. Zein da egoera honi dagokion energiaren adierazpena, beraz, egoera honi dagokion autobalioa kalkulatu behar dugu. Lehen hemen buratorri bat zaiguna da, daukagun energia potentziala zentrala izan da, badakigu Hamiltondarra eta L karratu eta L-zetaren aldibereko autofuntzioak aurkitu indezakegula. Hau dela eta orduan hemen daukagun egoera Hamiltondarra eta L karratuaren aldibereko autofuntzioa izango dugu. Eta beraz, Hamiltondarra hortxe dagoen egoera Hamiltondarren autofuntzioa izan da erlazio hause beteko du. Eta guk hau da kalkulatu behar duguna. Baina 3 dimentsioan egonda Hamiltondarren adierazpena behar dugu. Azkenean mentxako egoera honen gainean aplikatzeko eta kalkulatzeko zein den autobali hori kalkulatzeko. Baina Hamiltondarren gure intentzeguna da, daukagun energia potentziala zentrala izan da, intentzeguna da Hamiltondarren adierazpena, baina polarretan adieraztea. Eta horretarako, beraz, egingo dugun izango da, ekuazio hause jarri, baina Hamiltondarren adierazpena polarretan, baina esferikoetan adieraztea. Hortan hori egiten badugu, adierazpena ondorengoa dugu. Minus h barra karratu, zati bi m, bat zati r, r-rekiko bigarren derivatua, bider r, hau da energia zinetiko radiala izango litzateke, L karratu jarriko dugu L karraturen funtzioan, hori interesatzen zaigu, ze hemen txagoen egoera L karratuen autofuntzio izango dugulako, zati bi mr karratu, gehi VR, hori da baita nolabait beharko duguna, nolabait zinbesteko izango duguna energia hori kalkulatzeko. Orduan, energia kalkulatzearekin batera baita energia potentziala ere kalkulatu beharko dugu. Bider hemen txaukagun autofuntzioa da berdin bider autofuntzioa. Orduan, esaten ari gain bezala hemen txaukagun egoera L karratuaren autofuntzioa izango dugu. Hau dana, lehenengo zatia, R-ren funtzioan daukagu. Eta ekarpen angeluarra bakarrik hementxe dugu. Beraz, gora ezagun nola kosinutita hori da berdin Z zati R. Eta Z harmoniko esferikoen funtzioan jarrezakegu. Z zati R-ri dagokion adierazpena ondorengoa dugu. Hau, nahiko erraza dugu. Lau pi zati iruren erroa, I bat zeroren eta bider I bat zero. I bat zero da L berdin bat eta ML zero hori dagokion harmoniko esferikoa. Beraz, uin funtzio hori, hementxe aurrean daukagun konstantea bider konstante hau egiten badugu, beste B konstante bat izango dugu, R bat eren, ber minus alfa R I bat zero. Kasu honetan, ez dauka zentzurik denbora galtzea beren balio normalizazio konstante hori kalkulatzeko, ze uin funtzio edozein, hementzako uin funtzio hau betetzen badu, hementzako ekuazioa, uin funtzio hori bider konstante bat izan da baita beteko duelako. Orduan, daukagun energia potentzian adierazpena eta autobalioa, uin funtzio honek duen konstante horren independenteak izango dira, beraz, ez du merezi, denbora galtzea, normalizazio konstante hori zein den kalkulatu nahian. Bueno, orduan, zer egingo dugu? Gure lehenengo urratsa izango da, hau zuzenean hementxe barruan jarri, eta ikusi ze berdinetara eramaten gaituen hementxe dagoen ekuazio honek.
Eta horretarako egingo duguna izango da lehenengo eta behin, R bider uin funtzioaren R-ekiko bigarren deribatua kalkulatuko dugu. Oso, horretarako lehenengo eta behin, egingo duguna izango da, R bider uin funtzioaren R-ekiko lehenengo deribatua kalkulatuko dugu. Ea daukago lehenengo, ekarpen hau ze, honek ez daukate inolako eraginik, eta azten gara lehenengo R bider hau, hementxe daukagu R bider ber lau eren izango dugu, beraz lau eren, R bat eren, ber minus alfa R, minus alfa R ber lau eren, ber minus alfa R. Bueno, hau da, lehenengo deribatua. Guri kalkulatu behar dugu zein den R bider psiren R-ekiko bigarren deribatua, beraz guztionen bigarren deribatua R-ekiko bigarren deribatua. Daukagu hause, eta hain azten gara bigarren deribatua kalkulatzen. R minus eren, ber minus alfa R, minus lau eren, ber minus alfa R, minus berriro plazio hause, ber minus alfa R, gehi alfa karratu, R lau eren, ber minus alfa R. Pizka bat ordenatu egin, bi hauek elkartu inditzakegu, minus sortzi alfa zati iru R ber bat eren, ber minus alfa R. Beraz, hau ja lortu dugu, hau da bigarren deribatua, nointxe egingo duguna izango da, zuzenean ordezkatu, hementxe daukagun bigarren deribatua hau, zuzenean honetan ordezkatuko dugu. Hori alde batetik, eta gero bestatetik L karratu, L karratu uin funtzionen gainean aplikatzerakoan, L karratu honen gainean aplikatzerakoan beste guztia ere kanpoan ateratzen dugu berdin, B, R, ber, R, ber minus alfa R, L karratu, I bat 0. I bat 0. Hementxe dugu, ez da ikusten, L karratu dugu. Eta L karratu I bat 0 da berdin bi H barra karratu I bat 0-ren berdina. Beraz, L karratu bider psi aplikatzerakoan da B bider R bat eren, ber minus alfa R, bider bi H barra karratu I bat 0. Beraz, hori kontutan izan da, zuzenean egingo duguna izango da, ordezkatuko bigarren deribatua alde batetik, R bider psiren bigarren deribatua, eta gero bestatetik L karratu bider psiren ordezkatuko dugu hementxeakon adierazpen honekin. Bueno, hori egiten badugu, daukaguna ondorengo da. Minus H barra karratu, zati, bm, bat zati R, B, I bat 0, hau da, bigarren deribatuarekin lotutako terminoak, gero daukagu minus sortzi alfa eren, R bat eren, ber minus alfa R, eta azkenik daukagu hirugarren terminoa alfa karratu, metiatorrena, R lau eren, ber minus alfa R dugu. Gero, L karratuarekin lotutako ekarpena dugu bi H barra karratu, zati bi M R karratu, eta orain B R bat eren, ber minus alfa R I bat 0. Gehi jarriko dugu, energia potentziala zentrala izan da bakarrik R moduloen funtzioan izango dugu, bider uin funtzio osoa, beraz, B, I bat 0, R bat eren, ber minus alfa R. Da berdin, autobalioa bider berriro uin funtzio osoa, B, I bat 0, ber minus alfa R bider R bat R. Pixka bat aztertzen badugu, ikusten dugu nola guztietan B
ekarpen guztietan agertzen da, B, B, B. Baita guztietan, izan behar den bezala, harmoniko esferikoiek agertzen dira. Beraz, hauek simplifikatu ditzakegu. Eta kasu honetan ere ikusten dugu nola guztietan esponentziala ere agertzen denez, ere hori simplifikatu egiten dugula. Eta beraz, adierazpena nahiko errazagoa geratzen zaigu. Alde batetik. Gero, hau pixka bat txukunagoa ere, ikusten dut nola hemen eta hemen R bat eren agertzen dara, beraz, dana zatitu indezakegu R bat eren horrekin. Eta, geratzen zaigun adierazpena ondorengoa dugu. Beraz, ondorengoa adierazpena geratzen zaigu. Minus, H barra karratu, zati, bi, M. Lau, zati beratzi, zati R egiten badugu, eta bakarrik dana zati R bat eren egiten badugu, geratzen zaigun adierazpena ondorengoa dugu. Zortzi alfa eren, R minus bat, gehi alfa karratu. Gehi H barra karratu, M, R minus bi. Eta energia potentziala bestaldera eramaten badugu, geratzen zaiguna da E minus V R. Hau da, geratzen zaigun adierazpena. Pixka bat gehiago txukundu indezakegu, hementxe daukamo, bi bai hemen eta hemen R ber minus bi agertzen dalako, eta geratzen zaigun adierazpena ondorengoa du. H barra karratu, zati M, eta biderkatzen dago zati R ber minus bi, gehi lau alfa eren R minus bat minus alfa karratu zati bi. Da berdin E minus V R. Osondo, eta hemetik egiten badugu, hemetik lehenengo eta behin energiaren balioa kalkulatu baino lehen, egiten badugu VR askatzen badugu hemetik, VR askatzen badugu, VR da berdin E, azken finean konstante bat izango dana, minus H barra karratu zati M, berriro zat R minus bi, gehi lau alfa zati iru R minus bat, minus alfa karratu zati bi. Hau da, daukagun erlazioa. Beraz, hau da, energia potentzialak betetzen duen erlazioa. Bueno, kasu honetan, guri esaten digute nola V horrek bete behar duen erlazioa, R infinitorantz duanean, nola zerorantz joan behar dela, beraz, aplikatzen badugu R infinitorantz energia potentzia zerorantz joan behar dela, eta R infinitorantz, bai ekarpen hau eta ekarpen hau zero egiten direnez, orduan hemetik ateratzen dugu nola E hori, energia horren balioa izan behar dela, minus H barra karratu, alfa karratu, zati bi M. Beraz, lortu dugu zein den autobalioak bete behar duen erlazioa. Ez bakarrik hori, baita horrekin batera ja, energia horren berdina izan behar denez, baita ateratzen dugu zein den energia potentzialak betetzen duen erlazioa, baldin eta energia honen berdina bada. Eta huxe da berdin, ja betetzeko, jarriko dugu baita zein den energia potentzialak betetzen duen erlazioa, R minus bi gehi lau alfa R minus bat. Baita, lortu dugu zein den energia potentzialak betetzen duen erlazioa. Baina autobalioa, hori bat alako eskatzen digutena, autofuntzio horri dagokion autobalioa hause dugu.